Azaroren bian jarriko dute abian Ipar Euskal Herriko gazte mugimendu ezkertiar eta abertzale berria. Baionako jeiki gazte egunean aurkeztuko dute antolakundea. Atzo eman zuten gazteek ekimenaren berri. Ibai Agirre Barrenak gazteak modu eraginkorrean antolatzeko beharra hitz egin zuen, eta hauen ahotsa gizartean entzuna eta errespetatua izan dadin eskatu. 8 betez emandako gogo eta eztabaidatik sortu da egitura berri hori sortzeko nahia eta beharra. Antolaketa, baliabide, oinarri ideologiko eta lan ildo nagusia finkatuta, horien gauzapenaren inguruko gogoeta egingo dute datozen asteetan. Agirre Barrenak jakinarazi zuen moduan, lan gogoeta ez dago oraindik bukatuta, eta azaroren bian emango dute mamiaren berri. Uztailean jakitera eman zutenez, demokrazia parte hartzailea izango dute oinarri, herriei garrantzia emanez eta denen hitza eta parte hartzea kontuan hartuz. Euskal Herriaren subiranotasunaren eta euskal gizarte zuzen baten aldeko aldarriak marrazten dabiltzala jakinarazi zuten. Guztira, 121 gaztek hartu dute parte lehen fase horretan. Azaroren bian, beraz, jeiki gazte eguneko momentu garrantzitsuena arratsaldeko 7 izango da mugimenduaren sortze ekitaldiarekin. Horren aurretik hala ere, nazioarteko eragileekin batera Europako krisi ekonomikoaren inguruko eztabaida egingo dute. Gazte erakunde korsikarrak, bretoiak, flandrestarrak, alemanak, italiarrak, katalanak, venezolarrak, palestinarrak eta kurduak izango dira bertan. Eguerdian bazkaria eskainiko dute Baiona txipian eta bukatzeko, Bizio, Berri Txarrak eta DJ Pon taldeen kontzertuekin gozateko aukera izango da.